Azkoan herri mozketak egingo dira, gogoratu trafikoaren bueltako informazio gehiago bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Eusko Legebiltzarrak enplegu publikoaren legea onartu du osoko bilkuran. Araudi berriak Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoan diharduten 1.000 beharginen jarduna antolatu eta arautzen du. Legeak garapen profesionalaren alderdi guztiak arautzen ditu eta Euskal enplegu publikoaren eredu propioa definitzen eta finkatzen du. Espero zen bezala, Jaurlaritza osatzen duten bi alderdien aldeko botoarekin eta PP Ciudadanos koalizioaren abstentzioarekin atera da aurrera. Eskuineko indarrak akordioa egin zuen gobernuarekin espetxe zuzendaritzako lanpostuen eskala sortzeko hartara, lanpostuok eskaintza publikora aterako dira. EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek eta Voxek kontra bozkatu dute. Koalizio abertzalearen ustez legeak ez du administrazio publikoaren euskalduntzean pausorik ematen eta ez du konpontzen Europar Batasunetik kanpoko herritarrek langile publiko izateko duten arazoa. Ildo beretik aritu da koalizio morea ere. Gabon, aipatutako legeak era guztietako erreakzioak eragin ditu Legebiltzarrean, baita bertatik kanpo ere. Legea aurrera eraman dute Jaurlaritzako bi alderdien botoekin eta PP Ciudadanos taldearen abstentzioarekin. EH Bilduk berriz salatu du sindikatuekin ez dela negoziaziorik izan eta kesa hori Legebiltzarraren atarira eraman du labek. 23 urte daramatzagu lege berdinagaz, funtzio publikoko legea. Beraz, garrantzi handia dauka gaurko lege honek zeren eta eguneratu egiten dago enplegu publikoaren esparru osoa. Aurreko legegintzalditan izan da ere, ez da izan posible onartzia, berez gaurko egunean onartzia gauza garrantzitsua eta importantzia da. Osatzera dinogu lege hau, bai langilei, bai sindikatuei lepo emanez egin dalako. Ez da inongo negoziaketarik egon, eta sindikatuak egin ditugun ekarpen guztiak bertan bera geratuak izan dira. Beraz, inposatua eta ez negoziatua. 10. grebe eguna dute gaurkoa Bizkaiko metalgintzako langilek. Sindikatuen arabera lanuztera deituta dauden langiletatik 85%ek egin dute bat grebarekin. Hitzarmenak 56.000 langileri eragiten die. Momentuz, aurreko ostiraleko bileraren ondotik, patronalaren berririk ez dute izan sindikatuek eta salatu dute patronalak lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatu duela. Jakitera eman dute gainera patronala osatzen duten enpresa batzuk akordioaren alde daudela eta erabaki dutela patronalaren egituratik irtetzea negoziazioaren kudeaketa txarragatik. Indarrez jarraitzen dugu, oso tinko eusten borrokari, negoziazioaren alde ere eginez, baina gure ustetan argi dugu FEBEMek duela pilota bere teiatuan. FEBEN, presionatuta dagoela ere, badakigu FEBEMeko enpresa batzuk akordioaren alde daudela, heldu zaigu, eta badakigu ere nola FEBEMeko enpresa batzuk erabaki dutela FEBEMetik irten egiten ari diren gestioagatik. Borrokarako prest eta tinko, baina eskua luzatuta ere negoziaziorako. Bestaldetik, Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurre proiektuaren aurka, bi greba deialdi egin zituzten sare publikorako ELALAB eta Esteila sindikatuek. Atzo egin zuten horietako lehenengoa eta abenduaren 14 daukate jarrita. Bigarren, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak atzoko grebaren parte hartzearen datuak eman ditu ikastetxe guztien datuak jasostean irakasleen 33,1%ek egin zuten atzo bat greba eskubidearekin, sindikatuek parte hartzea handiagoa izan dela ziurtatu zuten. Haien esanetan langileen 60%ek bat egin zuten. Eta esan dezakegu, ditugun datuen arabera 60%ak bat egin duela greba deialdiarekin. 800 eskolak osatzen dute sare publikoa, 50.000 langile sari gara eta guretzat oso berri pozgarria da, oso jarraipen zabala da eta badakigu jende asko etortzen ari dela ona. Bildu gara hezkuntza lege aurreproiektu honi gure kontrakotasuna azaltzeko. Zirriborro honek ez baitu egun dugun sistema publiko pribatua gainditzen eta horrek suposatzen duena da egun dugun arazorik hezkuntzan dugun arazorik larriena ez duela konpontzen, segregazioa alegia. Sindikatuok ekarpenak egin dizkiogu aurkeztu zaizkigun aukera guztietan, idatziz, ahoz, publikoki eta abar.
Eta Hezkuntza Sailaren aldetik argitaratu diren dokumentu guztietan gure eskaerak ez dira aintzat hartuak izan. Bart gauean Gorraiz merkataritza gunea suak hartu du eta bertako ilapaindegiak, garbitegiak, albaitarien guneak eta kafetegiak kalteak izan dituzte. Gertatutakoaren berri jakitean, Hego Esibarko polizia, foruzaingoa eta suhiltzaileak bertaratu dira, oraindik ez dago argi zerk piztu duen sua, baina poliziak ikerketa bat jarri du martxan, inguruko errepideak itxi dituzte eta zirkulazioa beste bide batzuetatik bideratu. Urte luzez Gipuzkoako autobideetan batutako hondakinak Usurbilgo Aritz eta Eremuan AP8 autobidearen bazterreko mendialde batean legez kanpo botatzen aritu dira Aldundiak azpi kontratatutako zenbait enpresa. Horrez gain, ELA sindikatuak adierazi du enpresa horietatik lanean ari diren beharginen lanbaldintzak ez direla errespetatzen. Gipuzkoako batzar nagusietan gaur egin duen agerraldi batean ELAk salatu du Gipuzkoako autobideak kudeatzen dituen bidegi enpresa publikoak azpi kontratatutako enpresek ez dituztera betetzen kontratuaren baldintzak eta langileen lan baldintzei eta naturari kalte egiten dietela. Horrekin batera, bidegiri egotzi dio azpi kontratetan eskutatzen dela eta irregulartasun horiek argitzeko ikerketa sakon bat eskatu. Gaiz aldatuta Espainiako poliziak jakinarazi duenez, 6 dira guztira, azken egunetan antzeman dituzten bombak, azken 24 orduetan 5 antzeman dituzte. Espainiako Defentsa Ministerioan, Ukrainak Madrilen duen enbaxadan, AEBek Madrilen duten enbaxadan, Zaragozako instalazio arma lantegien eta Torrejón de Ardoz herrian den aire basean jaso dituzte lehergailuak. Ez aldi berean aurretik, azaroaren 24an, Pedro Sánchez presidenteari zuzenduriko beste lehergai bat antzeman zuten Moncloan. Espainiako Auzitegi Nazionalak hartu du ikerketaren ardura. Publiko egin zen lehena Ukrainian enbaxadan jaso zuten atzo, ordu bata aldera. Eztanda egin zuen arte, ez zuten detektatu bomba eta gutuna ireki zuen langilea zaurituta dago leherketaren ondorioz. Gutuna Sergei Koreltsev enbaxadoreari zuzendua zen. Enbaxadako leherketatik ordu gutxira antzeman zuten Zaragozako arma lantegira ailegatutako bomba gutuna. Polizia iturrien arabera, segurtasun zerbitzuek susmagarritzat jo zuten jasotakoa eta hortaz erdietsi zuten bomba kontrolatzea. Berdin gertatu da gaur goizaldean Espainiako Defentsa Ministerioan eta Torrejongo aire basean antzemandakoarekin. Garaiz detektatu dituzte eta ez da izan zauriturik. Eta kulturan, Miguel Ángel Elustondo kazetari eta idazle azpeitiarrari eman diote aurtengo Ricardo Arregi kazetaritza saria, berrian argitaratutako Tonban ehortzirik elkarrizketa sortagatik. Komunikazio saria berriz, enpresabidea.eus webguneak irabazi du, euskal kazetaritzari aitortza bat egiteko asmoz banatzen dira sari horiek. Nik ez dakit zer zirkuito labur dabiltzan nire barruan, gauza batzuk idaztera eramaten nautenak eta gauza batzuk irakurtzera. Baina barrura sartzen zaizkit. Eta eramaten naute Ricardo Arregi irakurtzera hasieratik bukaera arte. Eta Ricardoen ahotsa entzutera eramaten naute. Edo Gabriela Destiren poema horretara. Eta barrura sartzen zaizkit eta min egiten didate edo krak. Eusko Legebiltzarrak enplegu publikoaren legea onartu du, honek EAEko sektore publikoan diharduten 100.000 langileren jarduna arautuko du eta atea zabalduko die Europar Batasunetik kanpoko beharginei behar izan berezia dagoenean eta arlo jakinetan oposizioa eta sindikatuak kontra azaldu dira.
22 urte daramatzagu lege berdinagaz, funtzio publikoko legea. Beraz, garrantzi handia dauka gaurko lege honek zeren eta eguneratu egiten dago enplegu publikoaren esparru osoa. Lege hau, bai langilei, bai sindikatuei lepo emanez egin dalako, ez da inongo negoziaketarik egon, eta sindikatuak egin ditugun ekarpen guztiak bertan bera geratuak izan dira. Eta gaurtik aurrera, Arabako negozio eta jarduera ekonomiko guztiak derrikortuta daude Ticket Buy sistema berriaren bidez fakturatzera. Hala ere, Araba dendakeko negozioen ia erdiek ez dute prest Ticket Buy. Nerea Garziak azalduko digu. Arabako Foru Aldundiaren datuen arabera, 18.000 negozioak eta autonomok egokitu beharko dute faktura elektronikoen sistema. 2 hilabeteko atzerapenarekin egingo dute, izan ere hasieran urrian hasi behar ziren sistema hauek ezartzen. Epea luzatzeko eskaera ugari jaso zituen lurraldeko aldundiak eta atzeratzeko erabakia hartu zuen. Hala ere, Araba dendak elkartearen arabera, elkartearen negozioen ia erdiek ez dute sistema ezarri oraindik. Bestelako ezer suposatu azkenean ez dugulako egin behar izan beste denda batzuetan bezala egokitu informatikoki edo, esan nahi dut. Bai sartu behar izan dela programa, baina infrastruktura bageneukan, orduan beste barik aldaketa izan da, tiketa dota faktura ateratzen denean, aldatu egiten zaigula formatoa, baina ez digu bestelako galerarik egin. Hasieran pixkan moteldu egin zan prozesua, probaketa egitean, baina nik uste dut gaur-gaurkoz ja bada bilela ritmo honen, orduan larri ez dugu igerri. Guretzako esan nahi dut, kaso bezeroentzako izango da erosagoa, guri behintzat ez digu aldatzen. Una semana y media empezamos con las pruebas pues para saber cómo utilizarlo, cómo manejarnos, cómo funciona todo, cierre de caja y todas esas cosas. Sabemos pues que es para controlar, creo yo, el dinero que entra por el dinero que sale y todo eso, tener todo controlado y ya está. Lo que hemos aprendido básicamente es un nuevo programa nuevo, porque antes lo hacíamos con las antiguas balanzas, como podéis ver. Arabako ardoaren sektoreko langileek autokarabana bat egin dute ostegun honetan, Oion inguruko upeltegietan barrena, eta manifestazio bat egingo dute larun batean Gasteizen. Labek jakinarazi duen zurritik, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuekin egiten ari diren bezala, erosteko ahalmena bermatuko dien, eta gaixotasunekiko edo istripuekiko osagarriak hobetuko dituen hitzarmen bat negoziatzea eskatuko dute. Arabako ardogintzako langileek urriaren 21 egin zuten hitzarmen duinaren aldeko lehenengo mobilizazioa. Bastidan kotxe karabana antolatu zuten hain zuzen ere. 2022an hasi zen hitzarmena negoziatzen, baina bilerak bertan bera utzi zituzten. Orduan LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek erabaki zuten 2021an hasi zituzten mobilizazioak berriro antolatzea. Azaroan Arabako batzar nagusietara jo zuten sindikatuek egoera azaltzeko. Sindikatuen esanetan akordioek oso urrun jarraitzen dute, soldata igoeri dagokionez, aldaketa txiki batzuk eman dira. Arabako ardogintzako mai negoziatzailearen bilera berria izan dugu hemen Guardian. Bertara, SEAK planteamendu berriak ekarri dituen arren, hobekuntza batzuekin, hauek oraindikan ez dira nahikoa, eta ez ditu asetzen sektoreko langileen beharrak eta nahiak. Uste dugu, SEAK mugimendu hau egin baldin badu izan dela, azkenengo asteetan eta hilabetetan aurrera ematen ari dugun dinamika mobilizatzailea gatik izan dela. Eta uste dugu ere, bertan sakondu eta gehitu behar ditugula mobilizazioa. Hala ere zenbait aurrera pauso eman dira. Proposamen ekonomikoaz gain, upategiek jardunaldi jaitziera txiki bat proposatu dute. Eta lan gaixotasun edo istripua dela eta eragindako aldi baterako ezintasun osagarriak hobetzera ireki da.
Oionen egingo dugu kotxe karabana bat eta manifestazio bat, eta larun batean ere Gasteizen egongo gara Ardo Araban. Horregatik gonbidatzen ditugu Araba Errioxako langile guztioi, han bertan larun batean gurekin egotera. Gauzak horrela lab adierazi duenez mugimendu horiek sektoreak burutzen ari diren mobilizazio eta presioari esker lortu dituzte. Bizkaira salto, 10. greba eguna dute gaurkoa Bizkaiko metalgintzako langileek. Sindikatuen arabera lanuztera deituta dauden langiletatik 85%ek egin dute bat grebarekin. Hitzarmenak 56.000 langileri eragiten die. Gehiengo sindikalak Erandion burutu ditu protesta nagusiak gaur goizean, Elak berriz Durangaldean. Piketea normaltasunez egin da aurrera, egia da ertzaintzaren presentzia oso handia izan dela, eta zentzu hortan, badakigu, tentsio momentu den bat eta normala dela gertatzea edo. Ertzaintzarekin gertatzen ari dena da erabaki politiko bat, eta babesa daukate egiten dutena, eta erabaki politiko horren helburua da, borroka sindikala edo zein borroka, eta kasu honetan Bizkaiko metaleko borroka oztopatzea. Eben, presionatuta dagoela ere, badakigu FMko enpresa batzuk akordioaren alde daudela. Indarrez jarraitzen dugu, oso tinko eusten borrokari, negoziazioaren alde ere eginez. Arabako Mercedesek ekoizpenaren zati bat geldituko du ostiral eta larun bat honetan. Bizkaiko metalgintzako grebak sortzen ari den hornidura arazoengatik. Ostiralean, abenduaren 2an, muntaketa gordineko langileen 3 txandak bertan behera geratuko dira. Bizitzaren garestitzeari aurre egiteko hitzarmenaren alde borrokatuko da lab Gipuzkoako metalean. Abenduaren 31an iraungiko da Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena eta labek prentsaurrekoan adierazi du sektoreak dituen beharrei aurre egingo dien hitzarmen baten alde borrokatuko dela. Lab sindikatua hasi da prestatzen datorren urtean Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena berritzeko. Beste sektore edo herrialde batzuetan gertatzen ari den moduan, kapeiaren igoera eta langileen erosteko almenaren jaitsiera izango da ziurrenik punturik esanguratsuena. Egungo testuinguru ekonomikoak baldintzatuta hori bai. Hala labek prentsaurrekoa egin zuen atzo Adegi Gipuzkoako enpresarien elkartearen egoitzaren atarian eta hitzarmen duina lortzeko bidean borrokarako prest daudela adierazi zutenan. Gipuzkoako auzitegiak erabaki du ofizioz berrikusiko dituela sexu askatasunaren aurkako delituekin lotutako kondena irmoak. Baldin eta beren momentuan ezarri zen zigorra oraingo legeak ezarritako gehieneko zigorra baino handiagoa edo larriagoa bada dagoeneko
instantzia judizial horretarako 2 sekzio penal hori egiten ari dira. Epaileek esan dutenez, sexu askatasunaren berme integraleko lege organikoak tipo penalen konfigurazio berri bat finkatzen du, xedapen iragankor espezifikorik ez duena eta horrek ziurgabetasun egoera sortzen du arau penalaren interpretazioan. Bizkaiko auzitegiak bestalde 2 urte murriztu du sexu erasotzaile bati ezarritako zigorra egungo legea aplikatuz, beraz, bete beharreko zigorra 4 urtekoa izango da eta ez 6koa. Bizkaian horrelako auzi baten bigarren berrikuspena da. Eta Joseba Belaustegi Gurasos elkarteko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Erraustegia behin-behinean gelditzeko eskatu dute, legez ez dagoelako beste aukerarik eta arrazoizko kontu bat delako kutsatzen eta pozoitzen ari delako. Beno, eskatu genuen gelditzea, baino behin-behinean. Zergatikan, gelditzea legez ez dagoelako beste aukerarik, baino legea baino gehiago arrazoiko gauza bat dalako, ez? Kutsatzen, pozoitzen ari da, kutsadura errealitate bada, eta hori ezin da onartu. Horretikan guk eskatzen duguna da, behin-behinean behintzat gelditzea. Zergatikan behin-behinean eta ez behin betirako. Ba, bueno, Gurasos jaiosanean, pixkat bere gain nahi zuen hartu ikuspegi guztiak. Denok eukitzea bere lekua hemen. Orduan, gutxieneko eskariak egin ditugu beti. Denak adostu ditzazkegunak edo onartu ditzazkegun irterak. Denak gaude ados, konpondu behar dela eta konpondu arte ezin dela martxan jarri. Hau bera, guk eskatzen duguna, Jose Ignacio Barkatu Asensiok 2017ko elkarrizketa batean esan zuen, galdetu zioten. Eta ez balin bada zuek pentsatzen zuten bezain ona eta kutsadura agertzen da. Momentu horretan geldituko dugu eta konpondu arte ez dugu abiatuko. Ba, bueno, hori eskatzen dugu. Zehaztu du oso denbora gutxian handitu dela kutsadura maila eta uretan eta lurrean neurtu diren landaretan eta arrautzetan dioxina maila legediak dioena, baino 4 aldiz handiagoa dela momentu honetan eta 20 aldiz handitu dela 2 urtetan. Bere esanetan, Tapiak onartu egin du erraustegiak ez duela sistema hori eta zentzu horretan Josebak salatu du Eusko Jaurlaritza eta Arantza Tapia intsumizio egiten ari direla Europako legediari. Bueno, hor, ñabardura bat oso importantia. A ber, hor ez duena betetzen da berak emandako baimena, berak edo, bueno, bere aurrekua, baina, bueno, ingurumen sailak baimen bat eman zion erraustegiari eta bete behar batzuk zitun. Bete behar nagusiena zan justo sistema automatiko hau ezartzea. Zer da sistema automatiko hau? Da, berme bakarra eskutsatzeko. Kutsadura maila nabaritzen danean, porque hori modu jarraian neurtzen da, automatikoki inork eskua sartu gabe, gelditzen da labearen hondakinen sartze hori. Bueno, onartu duna da sistema hori ez dagoela. Baina sistema hori jartzearena Europako legediak, direktibak ezartzen du. Eta esan dezakegu Eusko Jaurlaritza eta Arantza Tapia momentu honetan Europari insumizioa edo ez betetzea egiten zaiola, era oso nabari eta zuzenean. Bere esanetan, kutsadura askotarikoa eta oso larria da, eta salatu du airean, uretan eta lurrazpiko uretan gertatzen ari dela. 2 urtetan gutxienez oso kutsatzaile toksikoak agertu direla uretan, eta lurrazpiko uretan dioxinak eta furanoak maila oso altuan agertu direla. Bueno, bi galdera daude. Guk ez dugu salatzen parte hartzerik ez dela egon, baizik eta hori beraiek onartu dute, publikoki, eta Europako batzordeak ere txosten batean nola jaso du. Ez da parte hartzerik egon, punto. Horregatik esaten dugu importantea dela elkarrizketa abiatzea. Herritarrei gabe ez dago demokraziarik. Beraiek pentsatzen dute demokrazia bakarri dela, demokrazia ordezkarien bitartekoa, hauteskundetakoa, ez. Demokrazia askoz gehiago da eta ikasgai bat atea behar dute hemendikan. Gero ja, bigarren galderari erantzunez, ze egoeran gaude. Egoera porrot baten aurrean, katastrofe baten aurrean, hemen daukagu erraldoi bat, bustinezko oinekin. Porrota esaten dugunean da, totala. Hau da, ez dute funtzionatzen labeek. Ez dute funtzionatzen, transformadoreak ez du funtzionatzen. Ez dute valorizatzen. Lixibiatuak eta toksikoak galtze dute eta kutsatzen nahi dira inguru guztiak. Denak utxe egin du.
Belaustegik azaldu du bigarren auzi penal bat ireki zaiola erraustegiari delitu ekologiko eta prebarikazio ambientalagatik. Era berean gehitu du Zaldibarko zabortegiko hondamendia eta erraustegikoa erabat lotuta daudela eta dio trama bati buruz hitz egin behar dela. Hori horrela, Belaustegik beraiekin biltzeko deia egin dio Eusko Jaurlaritzari. Nola ez dagoen lotura ba. Gehiago dira, Gueñesen dago biomasa Glefaran fabrika, biomasa instalazioa. Hor ere, ingurumen prebarikazioatik inputatua daude Elena Moreno, ustez dala berizena, aurreko zailordea eta Iban Pedreira ingurumen zuzendaria. Gure auzi honetan inputatua dago olako jarduera guztiaren funtzionario burua dana, Hipolito Bilbao. Eta Zaldibarren 3 beste ikuskatzaile daude inputatuak. Gure susmoa da, eta hor daude zantzuak, hemen hitz egiten ari gela trama bati buruz. Eta trama hori zer da? Trama hori da, errez esan da, beste aldea begiratzen nahi dela, lehen izten nahi dela interes ekonomikoa osasun eta ingurumenaren ondoan, eta hori azalarazten nahi dela, eta lotura zuzena dago, eta gaur berrian irakurri dut, aurkitu dutela hondakinen bilketa klandestino bat, Pidegik autopistan jasotako hondakinena, eta arrazoia da dirua eta dirua. Dirua aurrezteko osasuna eta ingurumena arriskuan jartzea. Hondakinetan ez dago eredu bat. Eusko Jaurlaritzak eduki behar zuen plangintza bat aspaldia eta plan ezberdinak sektorialak onartuta, eta ez zuen egin inoiz. Eta ez du egin zeren ezaino interesatzen. Interesatzen zaiona da kaosa eta momentuzko enpresek eduki ditzazketen malgutasunekin beraien erabakiak hartzeko inongo plangintzarik ez. Zuloak egon dira. Zaldibarreko zulo bada, oain gaur agertu dena beste zulo bada, improvisatu eginda eta era deskontrolatu batean kudeatu dira hondakinak. Hondakinak ondo kudeatu behar dira, zen hondakinek sortu ezaketen ingurumen eta osasun arazoak oso handia dira ikusi dugun bezala Zaldibarren eta ikusten egin bezala Zubietan. Bestaldetik etorkizuna eraikiz, Kongresuaren bigarren edizioa amaituta balantze positiboa egin dute eta parte hartze arrakastatsuan nabarmendu guztira. 1552 pertsonak hartu dute parte programan jasotako jardueretan eta beste 1000 lagunek baino gehiagok bizitatu dute Tabakalerako plazan jarritako erakusketa. Tabakalera Donostiako kulturzentroa erreferentziazko toki bihurtu da aste honetan etorkizuna eraikiz. Kongresua egiten ari baitira bertan eta horren berri eman digu Xabier Barandiaran arduradunak. Gipuzkoako Foru Aldundian daukagu etorkizuna eraikiz egitasmoa. Zalantzari gabe Gipuzkoako Foru Aldundien dagoen estrategiarik importantena da herri politiken garapenaren ikuspuntutik, lankidetzazko gobernantzan oinarritzen dena. Hasi ginen kongresu egiten, nolabait ere gogoeta bat egiteko urteko ibilbideari errepaso bat eman, proiektuak nola zijoazten baloratu, gai berriak sartu, etorkizunari buruz hitz egin. Nolabait ere esan daiteke etorkizuna eraikiz kongresuaren helburu nagusia, dala hain zuzen ere hausnarketa bat egitea, etorkizuna eraikiz baliatuz horretarako. Egia esan, askotariko gaiak lantzen ari gara, alde batetik etorkizun ekonomikoari buruz hitz egiten aritu gara, aditu gari ekarri ditugu, zalantzari gabe hori delako daukagun kezka iturri nagusienetako bat, globalizazioa bitarteko egoera ekonomiko asko eraldatu da azkenengo urtetan, eta gure herriak eta gure lurraldeak zer nolako erronkak dituen ekonomiaren garapenaren ikuspuntutik, bereziki enpresen ikuspuntutik, lanaren zentzuaren ikuspuntutik, nola moldatuko diren hurrengo urteetan enpresarik garrantzitsuenak gure herrian, eta bar ekonomiaren alorrean. Bigarren alor importanta alor soziala da, zalantzari gabe hori da beste bizkarrezurretako bat etorkizuna eraiki zen, eta zaintzan oso fokalizatua, etorkizuneko zaintzetan, gizarte politikak nolakoak izango dira etorkizunean, zeintzuk dira ditugun erronkak, non dauzkagu
indargunean, non dauzkagu ahulguneak, nola landu genitzazke herri politikoiek etorkizuneko zaintzenak, eta guztia ere, bai ekonomiaren alorrean, edo bai alor sozialaren inguruan, orokorrean lankidetzazko gobernantza hartzen dugu ardatz nagusi moduan, zere etorkizunareik izen ezaugarririk importanteena da agenda politiko berri bat lantzea etorkizunera begira, baino lankidetzazko gobernantzaren bitartez. Guk uste dugu momentu honetan sistema demokratikoak interpelazio importante bat bizi dutela, krisi importante bat bizi dutela, globalizazio eredua bitarteko, eta azkeneko urteetan eman diren gizarte eraldaketak bitarteko, eta nolabait ere etorkizunean nahi balin badugu demokrazia indartzea eta ezinbestean lankidetzazko gobernantzan oinarritu behar dugu da herritarren eta herri ordezkarien arteko komunikazioa. Hil horretan proiektu asko jarri dira martxan, zeren etorkizunera ikiz guztia oinarrian lankidetzazko gobernantzan oinarritzen da. Ez alde batetik daukagu think tankaren espazioa, nun gizarte eragileekin elkarrizketa eraldatzaile prozesu importante batean sartua gaude, gai diferenteak lantzeko, aldaketa klimatikoari aurre nola egin, etorkizuneko lana, etorkizuneko zaintza, kultura politiko berria, orduan hor daukagu bizkarrezur bat. Gero dauzkagu beste proiektu esperimental asko, lankidetzazko gobernantzan oinarritzen direnak baita ere, eta gero ez daukagu gazterik, behar bada etorkizunareik izen dagoen gauzarik importanteena da, 11 erreferentzia zentru sortu direla hain zuzen ere, gure lurraldean estrategikoak diren erronkei aurre egiteko, lankidetzazko gobernantzan oinarrituta eta beti ere kontutan hartuta zeintzuk diren lurralde bezala ditugun indarguneak. Etorkizunarekin izen barruan kokatzen den erreferentzizko zentro bada, eta gure helburu nagusia da etorkizunan euskara erabiliko dela bermatzea. Hortarako 3 ardatz nagusi jorratzen ditugu, batetik espekulazioarena edo etorkizuneko ikuspegiarena gazteen bitartez, eta gero gizarte ezaugarritzen duten aniztasuna eta digitalidadearen bitartez. Hona ekarri gaitu merezitasun bat aipatuko beharko bagenu, ez? Gobernantzari dagokiona, azkenean badan horretan nahiko berezia ere, 2016an abiatu zen bere sorrera prozesua, eta hasieratik euskararen eragile sozialak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak batera egindako elkarrizketa prozesu baten emaitza da, ez? Horrek eraman gaitu gaur partzuergo misto baten egiturara, non erabakimenean edo erabakigunean ez dagoen hegemoniarik eta gehiengoak irabazi egin behar diren, edo adostu. Hau herritarrari dago zuzenduta zalantzari gabe. Herritarra da lankidetzazko gobernantzan protagonista, eta baita ere nik esango nuke gizarte eragilei, ez? Bilboko alkate Juan Maria Burtok Kasilda de Iturrizar bekak eman dizkie 2020-2021 ikasturtean derrigorrezko bigarren hezkuntzako 3. maila egin eta kalifikazio akademiko onenak lortu dituzten 10 ikaslei. Alkateak Koldon Arbaitza Euskara eta Hezkuntza Saileko zinegotziarekin batera banatu ditu aitorpen horiek. Bilboko udalak Kasilda Iturrizar epeltzaren alargunaren bekak banatu ditu, hiri hezitzaileen nazioarteko egunean. Bekek 2020-2021 ikasturteetan kalifikazio akademiko onenak dituzten derrigorrezko bigarren hezkuntzako 3. mailako 10 ikasleren lana aitortu dute. Zorionak zuen kalifikazioengatik, nola ez. Ikasteko gaitasun handiaren isla direlako. Baina baita aleginarena, iraunkortasunarena eta lan gogorrarena ere. Egia esan, zuen ikaskideentzat erreferente izan behar duzue, traktoreak izan behar duzue, eta ikasturte bakoitzean ibilbidea egiten eta helmugara iristen lagundu behar diezu. Azkenean komunitate bat izan behar zarete, eta komunitate horretan laguntza izan behar da, zutabe nik esango nuke nagusiena. Kontuan izan lehenengoa iristea baino garrantzitsuagoa dela iristea. Eta horretarako denak iritz daitezen ereduak zarete.
Bekeen zenbatekoa ikasturteko 415 eurokoa da batxilergoko eta prestakuntza ziklotako ikaskeretan hasten direnentzat eta ikasturteko 905 eurokoa unibertsitate graduetan sartzen direnentzat. Bekak eskuratu ahal izateko DBH-ko 3. mailan gutxienez 8,5ko batazbesteko nota izan barute ikasleek eta ondoren egoera berean dauden beste ikasle batzuekin lehiatu oposizio batean. Bekadun ikasleek bekari eutsi ahal izango diote, beti ere laguntzaren zedea den ikasturteko batazbesteko nota oso ona badan. Edizionetako 10 ikasle bekadunek nota onenak lortu zituzten, azterketako 279 parte hartzaileen artean. Zematutako datuen arabera, 1993-tik 2022-ra, 459 bilbotarrek jaso dute beka hori. Bilboko alkateak Euskara eta Hezkuntza Saileko zinegotzi Koldo Narroizarekin batera banatu ditu bekak. Udaletzeko Arabiar aretoan, Aburtok ikasleak zoriondo ditu eta animatu egin ditu ikasten jarraitzera eta bikaintasunez egitera. Gainera alkateak gaineratu du espero duela nahi duten lanbiderako ibilbide akademikoa eta lan ibilbidea Bilbon aurkitzea. Jarrai ezazue zuen prestakuntza akademikoarekin eta egin ezazue orain arte bezain bikain. Bilbon zuek bezalako talentua eta jarrera duten gazteak nahi ditugu. Hiribilduan bere gaitasun profesionalak garatzeko aukerak aurkituko dituztenak. Gizartearen erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena. Testuinguru horretan, Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez aukeratuari aurre egiteko xedearekin. Udaleko ongizate zinegotzia eta zaintzadi proiektuko dinamizatzaileak izan ditugu gurekin. Gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena eta testuinguru honetan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez hautatuari aurre egin asmoz. Legislatura hontako proiektu garrantzitsuetako bat bai zen zaintzari buelta bat ematia, bai. Hasi ginen zaintzan inguruan hausnartzen, eredu berriak bilatzen, herrian aldetik bazeon kezka bat, udalan aldetik bai, eta orduan bilaka hasi ginen zer nahi genuen, ez? Nola sortu genezaken herria ondo zaindua eoteko sisteman bat, bai? Oso garbi genuen izan behartzula elkarlan bat, herria eta udalan arteko elkarlan bat, eta saretze lan bat sortu behartzela. Hortik abiatuta iritsi ginen zaintzadi proiektura. Zaintzadi proiektua helburu diferente asko betetze ditu. Sentsibilizazio lan bat badao, ja martxan jarri dena. Diagnostiko bat osatu berri da. Prebentzio lan bat badago, horre apostua egin da adintarte batean hastea erabaki zen, nunbaitetik hastearren. Orduan 55 urtetik gorako jendeantzako proiektua da, 2 urteko proiektu piloto bada, printzipioz. Adina 55 izatea arrazoietako bat da prebentzio hortan laniteko aukera eukitzea, bai? Eta gero eskuartzea da, eta eskuartzea hitz egiten dugunean, alde batetik dago, udalak berak, administrazioak berak parte hartuko du eta gauza batzuk bere esku geldituko dira, baina garrantzitsua da zaintza hortan herriak ere pertsona horrei aportatu posible dion guztia. Orduan, proiektu honen hildo estrategikotako bat da zaintza sare publiko komunitario horren sorrera. Gizarte asko aldatu da eta gizartean aldaketa hauek dela biztanleriaren zahartzea, piramidea inbertitu inda, emakumearen laneratzea, geroz eta joera individualistagoa ditugu, eta horrek azkenean ekarri du zaintzan krisi batean egotia. Zaintza ereduak lehen ziren bezala ez dute funtzionatzen, eta hori batez ere agerian gelditu da pandemia garaian, eta horren ondoriotako bat izan da bakardade ez hautatua. Bakardade ez hautatua bizitza osoan zehar eta edozein altzaigu tokatu edo aldugu bizi, eta egia da norbeak barrura biratzen baldin badugu seguraski identifikatuko dugula bakardade ez hautatua bizi dugun momenturen bat,
Baina naiz eta adin tarte guztietan ematen den zerbait den, batez ere adineko pertsonei eragiten die zaintzan krisi honen ondorio dela eta. Orduan, bakardade hautatua bizitzeak ez du esan nahi mendian isolatuta dago norbaitek bizi behar dunik ez. Egon gaitezke jende zinguratuta eta bakardade ez hautatu bat bizi. Ez momentu batian, zerbaitek ezkatzen bagaitu sarerik ez eukitzea konpartitzeko, edo sarerik baldin badugu ere, igual ez hainbesteko konfiantzaeki norekin elkar banatu, eta horrek azkenean ondorioak ekartzen ditu ez, bai norberan osasunian, ongizatian definitiboki. Zaintzadi proiektua fase ezberdinak izan ditu, guantxe bukatu deu diagnostikoakin, azkenian eman digula Oiartzungo herriaren argazkia, eta guain urrengo urratsa izango litzateke esku hartzia, eta bertan bi lanlerro edo egongoia. Batetik egongoa banakako esku hartzia, azkenian dia zaugarritasun bakardade hautatuan aurkitzen diren pertsonak akonpainamendua, eta bestetikan egongoa esku hartze komunitarioa. Betire gogoratuz, bazkenian proiektu honen baldintza edo berezitasuna handiena dela sare komunitarioa, ez? Eta pixkat pertsona hauek birkonektatzea herrian jadanik dauden baliabidekin, eta baita ere Baldiberian nahi gehalako pertsona guztiz sentsibilizatzen, zaintza krisi honen ondorioetako bat izan baita, bakardade hautatua, ez? Eta azkenean, gehoz eta pertsona gehiago bizitzen ari dira, eta hau pixka paliatu eta ekiditeko asmoarekin. Egia da, herrian oso erantzun ona jaso deula, eta hemendikan eskerrak eman nahi ditugu, bai eragilei, bai administrazio publikoai, baita osasun arloari, eta herriak azkenean badakala preokupazio bat eta prestutasun bat parte hartzea, ez? Bulba eta bagina errealaren lehen eredu anatomikoa sortu dute hezkuntzan eta divulgazioan erabiltzeko. Alua du izena eta proiektu aitzindaria. Da finantzaketa publikoa izan duena, Eusko Jaurlaritzaren ekintzaile programaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Junkal Altzu Garaida sortzailea, pelbiseko lurzoruan eta sexologian espezializatutako fisioterapeuta. Entzun dezagun, eguerdian, Leire Regadas lankidearekin izan duen elkarrizketa. Orain urte asko, nik urte asko eraman ditut alako eredu anatomiko baten bila, eta ez nuen ez aurkitzen, pentsatu nuen zergaitik ez alako gauza bat sortu ez, eta horregatik. Esan dugu, aitzindaria dela mundu osoan, orain arte ez da horrelako ezaugarriak dituen prototiporik, ez? Egun erabiltzen direna kontuan izan da gainera, iraultzailea ere badela esan daiteke, ez? Nire ustez bai, eta gainera auki duen harrerarekin, bai, ikusi dut oso iraultzailea dela. Normalean erabiltzen ditugun eredu anatomikoak, izaten dira ala eredu anatomiko gogorrak, ala fidelak ez diren eredu anatomikoak eta beste erabilera batzuetarako erabiltzen diren tresnak direla. Izen ere konta eguz, zenolakoa da, zenolako xehetasun ditu? Bere berezitasuna da, lehenik eta behin anatomikoki bulba eta vagina bat dela, berez. Estruktura guztiak ditu, bai kanpotik eta bai barrutik, eta gainera gertatzen dena da, taktoa ere azala eta haragiaren oso berdintxua dela. Orduan bai iraultzailea da, berez, ez da horrelakorik existitzen. Zertarako izango da bereziki erabilgarri? Ez bakarrik anatomia ikasten ari diren ikasleentzako, medikuntzan, erizaintzan, fisioterapian, eredu anatomiko pilo bat erabiltzen ditugu, ez bakarrik eurentzako, baizik eta adibidez nire pazienteentzako ere oso erabilgarria da, ze badaude paziente asko ez dutela ezagutzen bere genitalitatea, ez? Eta orduan, eta ez dira usartzen begiratzen orbean daukatena, ez? Eta orduan, eredu anatomiko honekin azaldu daitezke gauza pilo bat, arazo pilo bat, anatomia,
ikutu dezakete barrutik nolakoa den bagina bat, eta askotan pentsatzen dute zehozer txarto dagoela euren baginatan ikutzen dituztelako, batzuetan esaten didate, ez? Kontsultan, igertzen dut hor alako bulto bat eta uste dut daukadala zehozer txarto. Eta, bueno, azaldu aldiezu, ez dela zehozer txarto daukatela, baizik eta ikutu daitezkela bestelako struktura batzuk baginatik ere. Orduan, harrera zoragarria izaten ari da. Bai, izan ere, aurkezpenean, disiplina anitzetako profesionalak izan ziren bertan ere, ez? Bai, hori zen nire beldurra, klaro, izan zen lehenengo momentua, ezagutzen ez nituen profesionalak, horre egongo zirela, eredu anatomikoa ikusten eta ikutzen, ez? Eta, nahiko, beti daukagu, ez? Sindrome dela impostora hori gure gainean, eta, pentsatzen duen, iaztelan hartzen duen eredu anatomiko hau bestelako jendeak eta horrela, eta, zoragarria izan zen esan bezala, egon ziren anatomiako irakasleak, zirujauak, sexologak, fisioak, sorupelbikoko fisioak, erizainak, emaginak, doulak, eta orduan izan zen, oso hunkigarria egia esan. Eta Junkal, noiztik aurrera hasiko da erabiltzen? Hasi gara erabiltzen ja, gutxi batzuk. Nik lehenengo prototipoa, ondo irtentzen lehenengo prototipoarekin jarraitzen dut lanean, eta gero, batzuk ja eskuratu dute aloa edo alua hau, ez? Eta, posik daudela bilerarekin, eta, bilerak ditugu ere adibidez EHU-arekin eta ginekologia klinika batzuekin, oraingo egunetan, Madrilera ere joango naiz bilera batzuk eukitzera hor formakuntza zentru batzuetan ere, orduan, gero eta erakunde gehiago badaukate, hobeto. Gai aldatuta telebista katen 6%, zinema emanaldien 1% eta streaming plataformen 0,1%. Horixe Euskaldunek pantailetan eskura duten euskarazko eskaintza. Pantailak euskaraz taldeko kidea, Alex Aginagaldek, eman ditu datu hauek, baita ere kritikatu adierazi duenez, euskarak nahiko presentzia eskasa du pantailetan. Gaur egun orokortasun batean lantzen dugu pantailetan euskarak duen erronka, iruditzen zaigulako gizarteari orokorrean eragiten diola, hizkuntza ohituretan eragiten duela, kontsumitzen dugunak. Diskriminazio egoera hau edo hizkuntza zapalkuntza egoera hau oso normalizatuta eta barneratuta daukagu. Gaur egun telebistetan dauden kate digitalen artean 3 ditugu euskeraz, ETV bat, ETV eta ETV3 eta 11 telebista, gehi tokiko telebistak. Plataforma digitalen irautzarekin, streaming plataformetan milaka eta milaka eduki daude, oraindik ere ez da 0,1%era iristen euskerazko eskaintza, plataforma nagusi hauetan, eta erabat flagrantea eta mingarria iruditzen zaigun kasu bat da zinemaren kasua. Zinemaren kasuan gainera eskuduntzak daude, hau goitik bera arautzeko, eta Euskal Herriko zinemaretoetan eskaintzen diren filmen 1% soilik ematen da euskeraz. Kultura arlora salto, Miguel Angel Elustondori eman diote Ricardo Arregi kazetaritza saria ikusi. Ricardo Arregi kazetaritza sariketako epaimahaiak adierazpen askatasunaren aldeko aldarria egin nahi du. Nik ez dakit zer zirkuito labur dabiltzan nire barruan gauza batzuk idaztera eramaten nautenak eta gauza batzuk irakurtzera. Baina barrura sartzen zaizkit. Eta eramaten naute Ricardo Arregi irakurtzera hasieratik bukaera arte. Eta Ricardoen ahotsa entzutera eramaten naute, edo Gabriela Destiren poema horretara. Eta barrua sartzen daizkit eta min egiten didate, edo krak.
Bestetik, Ramon de Zubiaurreren 30 lan eta dokumentu argitaragabe erakutsiko ditu Durangoko Arte eta Historia Museoak. Erakusketa ostiraletik otsailaren 5 arte luzatuko da. Eta eszenatokian atzo eman zen jakitera, bagatoz badatoz lelopean ospatuko da 40 minutu rock jaialdia. Musikarekin jarraiki, salgai daude dagoeneko, Ertzainak taldeak Gasteizen eskainiko duen kontzerturako sarrerak. 2019an Garik eta Josuk eskaini zituzten kontzertuek izugarrizko eragina izan zuten. Ertzainak taldearen jarraitzaile asko hainbeste urteren ondoren berriz Aitor Menagozen abestu zuten. Pandemiak eten zituen kontzertuak eta orain bueltan daude Gari, Josu eta Txanpin. Orain bai agur esateko, abenduaren 16an eta 17an beken izango dira eta azkeneko emanaldia Gasteizen izango da. Urduri, ez? Gasteizen izan da urduri ez nuke esango ez. Ez azken finean gure irian gare eta guretzat importantea da egun horri olako amaiera borobil bat ematea, egitea, gauzatzea eta horretan sartzen gara gure indar guztiak. Nahi dugu Euskararen festa bat izatea, nahi dugu 80 hamarkadan bizi izandako mugimendu sozial artistiko potente hori baitaren nolabait eskutik ekarri, ez? Egun horretara eta gehien bat partekatzea emozioak danon artean. Hore bat halako erantzuna jasotzea. Ertzainak orain dela 30 urte desagertu zala eta oraindik ere ikustea halako erantzunak nik esango nuke oso positiboa dela ez guretzat, baizik eta euskal kulturarentzat. Kontzertu berezia izango da eta hainbat gonbidatuak izango dira. Besteak beste Mikel Urdangarin, Inigo Etxezarreta eta Oiane Perea. Kontzertua urtarrilaren 6an izango da Gasteizko Mendizabal auzoan karpa klimatizatuta jarriko dute 20.000 pertsonarentzat. Gonbidatuek emango diote hasiera ekitaldiari eta gaueko 10etan Ertzainak taldearen txanda izango da. Ertzainak taldeak izugarrizko laguntza eman ziola eta izugarrizko bultzada eman ziola Euskarari Gasteizen. Azaroaren 30ean sarrerak salgai egongo dira goizeko 10etatik. Zineman jadanik plazaratu dute Goya sarietako hautagaien zerrenda eta hainbat garaikur jasotzeko aukerak ditu Paul Urquijoren
Irati filmak 5 saritarako izendatu dute lana zehazki. Halaber, euskarazko beste film batek ere badu Goya sarik erdiesteko aukera. Fermin Mugurutzaren Ainhoa Blakiz Beltza bigarrena filma hautagai da animaziozko film luze hoberenaren saria jasotzeko. Ahantziene izena eta ezen oiz berriz aipa. Oye, ¿de dónde son ustedes? ¿Nosotros? Holandeses. Ah, ¿sí? Ustedes no son holandeses, son vascos. Mi papá era vasco, beltza naiz eta harro nago. Yo le guardo el secreto, pero tú me enseñas euskera. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 bizkatu. Anger taldearen errautzetatik sortzen da Asata taldea 2019 urte inguruan musikalki beste norabide batean. Gaurko musika zuzenean saioaren protagonistak izango dira. Arimarik ez duten gizakiak, isla eta itzalik gabeak, zukutuko dizkizute barruak, zuke aiatan beraiena. Azaltzen doa garesti, saltzen da merkatu zurian, begi bakarren erreinuan, daltonikoen miseria. Egarriz, vampiroak arima xurgatzen, vampiroak odole garriz, vampiroak arima xurgatzen, vampiroak. Eta kiroletan abenduaren 3an pilotako euskal selekzioaren aldeko eguna prestatu dute Makiako herrian. Helburua euskal selekzioaren aldeko mugimendua askartzea da. Utzi dezatela inposaketaren bidea eta errespeta dezatela kolektiboki, nazio modura eta individualki euskal pilotari gisa dagokigun eskubidea eta behingoz, onak dezatela Euskal Pilota Federazioa bazkide gisa beste nazio bat bezala. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakia. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, ETS taldearen guretzat kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eus atarian. Astelehenera. Ez da, gaur bihurtuko dugu dena egia. Goxo itzegidazu dantzatu bitartean, hartu dezagun bizitza guretzat, guretzat, gorde ditut musu eroenak, guretzat, debekatutako jolasak, guretzat, amaiera gabeko bidean, gobakoitzaren ostean dator, egun sentirik ederrena, orain bizitza guretza da.
begirada kontatu dizki zure taupa.